Nik ez dudala inoiz saio bat aurkeztu, hoi badakizute. Ez dela broma, itzeteko hortzeran 34. denboraldia aurkeztia. Hau zenen nire izan du da. Oazen pentsatzea, zein elkarrizketatu izan da pertsona bat, aurkezten esperientzia dakana, pixkat aholku batzuk emango izketena, nik lehenengo aldiz ingo dudalako hau. Mira, Ilaski Serrano, 25 urte, aurkezte lanak egiten, nik uste dut beha dela egokiena. Aurkeztuzun, betimu. Gora, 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 he, he, he. Miluze. Sanferminetako txupinazua, suak, eta txapelketa nagusia. Denerako balio du neska honek. Bueno, bale, ez badakazute beste inor, nire honek egin gut. Animo ba. Bale. Ongi etorri, hau Hitzetik Hortzeraren 34. denboraldiko lehenengo programa da. Gaurkoan, Ilaski Serrano aurkezlea elkarrizketatuko dugu. Eta horretaz gain, bertsorik ez da faltako. Plentziako eta Muetzeko jaialdietako bertsoaldiak izango ditugulako. Horrela ongi? Eguerdion igande giroko patxadan, oporraldi gorputzez naizta irailadan, jende asko bildu da zerbaiten zirraran, naizta euri egunak joan diren hilaran, gaur bertsoa ari du gesalatz bailara. Esaten da, ETB dela bere etxea, baina nik uste Euskal Herriko etxe guztiak dituela bere. Azken 25 urtean, Ilaski Serrano modu batera edo bestera izan delako gure etxeetako beste bat gehiago. Asmatu baitu eta badakielako ikusten eta sentitzen duena kontatzen, eta gure etxeetara iristarazten. Erronka da, elkarrizketak egitea lanbide duen pertsona bat elkarrizketatzea, eta hori ahalik eta ongien egiten saiatuko gara, Hitzetik Hortzeran. Gutxi izango dira Euskal Herrian, azken 20 urtetan, telebistan, irratian, zu bezain beste elkarrizketa egin duenik? Plazer hori eta hor hori eukidot. Azkenien gure lanbidietan ez dagoelako jakiterik bizar zer dauen eta bitu, ondin jomen gauz. Bai. Zein da elkarrizketa on bat egiteko gakoa? Entzun, eta aldala, eta hori oso gauze personala da, besti ondo sentiarazi. Eroso badau elkarrizketatu, nik uste ja hor biderdi eginda dauela ja. Eta ze aholku emango zenioke, saio bat aurkezten hasi berri den bati, kasu honetan niri. Segurazki aholkuek zeuk zeure bururi, zeuk topako txasuz. Nik hartute batena da, neure bururi zatentzate bai. Lasai hartu, jakin nondik hasi, da gero nora iristen gara, nau abentura handi bata. Azkanien, galdetegiko galdera danak espadien sartzen, inoiz ez diela sartzen, ez da pasaten ezer. Apurtxoek bidea zabalik utzi, eta abentura hori bizi, onduen dako zunegaz. Bagoazen, abentura hortan. Munduko futbol kopak utzi ditu aje handiak. Tartean Espainiako presidente horrek eginak. Zuen inguruan, edo gure inguruan, alda, Rubialesik. Joan gaitezke udalera naiz, soziedadeko juntara, kirol elkarte, kultur elkarte, lagunekin batu ara. Egitura da zakitua eta matxista dudaba, ta Rubialesen musua solik, ximorpilaren punta da. Nik ere noizbait hiru tragokin, pareko ura gogaitu, neu ohartzen naiz eta argatik, ezin ninteke lasaitu.
honek hobeak egin gaitzake, naiz eta ez den amaitu, Rubialesen ispilu horrek lotsatu egin bai gaitu. Naizta Rubiales esan orduko pospoloak hartzen dunzu, matxista dena gizartea da bere taupada ta pultsu. Ala zergatik ematen zaien pentsatu izan dut usu, gizonezkoei bostekoa eta emakumezkoei musu. Ta naiz musuak jasoala, asko nahi genituzken hil, espazioan irautearen, bihurtu izan gara isil, baina ez dira hain baliotsu, eskuetan bi barrabil, munduan jabezarete baina, mundua aldatzen dabil. Espainiako bueltan Nafarroatik pasatzen dela eta gure esku dagok eta Nafarroa Berrizaltza elkarteek Nafarroako banderekin eta ikurrinekin errepide bazterrera ateratzeko deialdia egin zuten. Venga, aupa, seitxuan zala, seitxuan, aupa! Zer egin ote dute Nereak eta Ametxek? Nerea, zuk ere baduzu asmoa ikurrina hartu eta errepide ertzera hurbiltzeko. Zuk Amets, badituzu zure zalantzak ekimen eta jarrera honen aurrean. Guztia ez da simbologia, berez hori argi dago, baina kamerak pasatu ala bideotatik arago. Ni ikurrinaz eta banderaz ongi ornituanago. Lizarran pasazena ikusita orain areta gehiago. Baina nien naiz Lizarrako eta aldea hori daño, iparraldeko mutiko bat naiz eta zuzatoz araño. Hango folklore eta plastiko begiak betetzeraino, gure ikurrina jadanik ez da trapuzar saldu bat baino. Batzuk horrela nahi izan dut eta horrek egin digu gaitz, etiketa bat, label marka bat bilakatu izan da maiz. Baina askatasun simbolo bat da, ala izan da lehen garaiz. Beraz berriro astindu eta bete dezagun esan nahi. Lengo ikurrina makila igual finkatuko zen aitzean, baina aspaldi hor dabil egan gure hizkuntza aitzean. Made intxina dakar trapuan, made intxina gura izean,
ta ikurriñak dantza egiten du merkatarien aizea. Beraz urrundu talde banatan moldatuko gara olan, banik indarra ipiniko dut eskuarteko banderolan, eta euskaraz txuriz marraztu errepidetako zolan, traba apur bat egitearren telebizion espainola. Banik etxeko nere sofatik beharko zaitut agurtu, baldin ez badut pelotoiari begira jada lo hartu. Tira baioan ta ikurriña astintzean ez bildurtu, baina ez zaite folklorearen txorimalo bat bihurtu. Ilaski, esan daiteke zuzarela euskal komunikazioaren lau bider laua edo todoterrenoa? Esan daiteke ibilbide oso luzia izan dela, zorionez esangot ganera, oso zoriontsu egiten hauen lana dalako, eta orduan ja ibilbide luziek berez emoten zu gauza ezberdinak eitzeko aukerie. Datorren urtien betekotez nik 25 urte telebistan lanien, eta irratitzi kasi nintzenetik pasari ez beste horren beste, eta orduan, esperientzi horrek emoten zu, ez dakiz ziurtasun bat, eta ziurtasun horrek emoten zu gaitasun bat gauza ezberdinak eitzeko. Eta zer da komunikazioa zuretzat? Asko gustatzen azten berba bat eta kontzeptu bat. Aurkezliek izan algarrelako momentu batzutan, kasetarizek gara momentu batzutan, aktoriek gara momentu batzutan. Irudituten da, lan honetan eta lan honetako gauze politxenak komunikazio hori dela, eta zubilan moduen ulertzen dut. Gauze bat hau pasaten, edo gertakari bat, edo ekitaldi bat gertatuko da, edo auskalo zer, eta zuzara, zure bitartez iristen da hori etxera. Zeuzara bitartekaria hori, jentirik kontateko, eta hori privilegio bata. Eta zure ustez jendeak badaki aurkezle lanaren atzean zer dagoen, ze batzuk pentsatukote, hau iristen da, hitz egiten du? Batzu zakingo da klaro da bestatzuk ez. Ez da euren zeregin ez dakitzi ebez. Azkanien gure lana da zakitzi zer dauen atzien, eta gure lana da, profesional moduen, eta bakoitzak bere ikuspuntutik eta ikuspegitik ikusti ez emat eskaini bitzon atzeko lan horreri, aurreku ederra izateko. Eta 25 urte hauetan gauza asko aurkeztu dituzu, lan asko egin duzu, geratzen zaizu oraindik lanen bat, hau gustora egingo nuke, halako saio mota, halako... Geratuko da seguru, gauza asko dauzelako egiteko. Bai, ez dut pentsa inoiz. Hasi nahi lanien, eta urrengo egunezan, eta ez dut pentsa, ez dakot ambizio hori esateko ez dakiz zer egin behar duten. Oso zoriontsu nahi egiten duten aitzen, eta seguru gauze asko dauzela itzeko, bai, itzen duten aitzen, zoriontasun hori dakot, eta oso betetan hau profesionalki orduen. Egingo etzen ukenik, baduzu? Bai, klaro. Ezin dezan ala ere, hau ez dut ingo, holan, hain aldatzen guzelakon geu, behar izenak aldatzen dazkuzelako, gauza asko baitzik ez da. Bai, pertsona moduen, ni padakotez marra gorri batzuk. Emakume moduen marra gorri batzutakotez, nire ingurue babestu bidot, nire inguru zaindu bidot, emakumin eskubideen kontra duen ezer ez dut onartzen eta ez dut egingo, euskaldun moduen beste horren beste. Orduan badauz, herritar moduen eta pertsona modu dakotezen marra gorri batzuk, profesionalki be, saiatzen nahiena mantentzen, saiatu ez, mantentza dutezena. Eta atzera begiratuta, zer ikusten duzu ibilbide profesional guzti hontan? Lan asko, ordu asko, egun asko, urte asko, eta batez be jente zoragarri asko. Geratzen nahi, ezetu duten jente danagaz. Oiartzun, Errezil, Bastandarren Biltzarra, Usurbilko jaiak, Donostiko piratak, Zubietako festak. Uda bukatzerako sekulako kolekzio egiten dugu.
zer egiten ote dute edalontziekin sustraiketan Nereak? Berrerabiltzea naiz denok jontzako, estatusa ere hartu behar den ezaintzako, nik basoak ez ditut hartzen neretzako, baizik semetxoaren papilarentzako, baizik semetxoaren papilarentzako. San Juanetan hasita San Miguel bitarte, ordi joaz Hernani lesaka jotake, denak zenbatu eta ze errealitate. Zenbat zahartu naizen esaten didate, zenbat zahartu naizen esaten didate. Tartean garagardo andana edanik, baso hauek ez daude hemen betidanik, baina etzazu pentsa zahartu zeranik. 2004ko baso bat daukat nik, 2004ko baso bat daukat nik. Beraz luzea izan da zure ibilbidea, hau prehistoriarako ze adibidea, nik beste bat hartu dut ai adiskidea. Espain marka bat dauka ez dena nirea, Espain marka bat dauka ez dena nirea. Nerea eta Julio, lehengo larun batean, abuztuaren 26an, ospatu zen Bailarako eguna, hain justu muezen, eguna handia izaten da, sekulako jendetza inguratu zen, goizean desfilea, duela 150 urteko jantziak soinean, makillajea puntu-puntuan, Belen izeneko emakume batek utzitako jantziak, eta zuek ere jantzi horiekin atondu dituzue zuen gorputzak, oso dotore zaudete. Nerea zilar koloreko korse bat daramazu, ondarrezko ordulariaren forma hartu nahian ala jazten omen ziren garai hartako emakumeak, ruloak hilean eta gona luze estrabagante bat. Takoidun oinetako estuak, kilo bat betun txuri jandakoak. Eta zu, Julio, sombrero beltz batekin zatoz, burua tente, traje burges bat, pajarita urdina eta pikodun solapa lisoak, galtzapintzadun dotoreak, banda lateral fin batekin eta puntadun zapata luzeak. Eta desfilea hastear dela, Julio etorri zaizu Nerea. Ezkerrarekin sombreroa erantzi eta eskuin eskua luzatu dizu. Madam, nahi duzu nere dama izan? Kaixo mezie, gonbita egin duzu ozen, baina gaur sartu naute alkandora korsen, ea ordularian forma nuen lortzen, ta orain nire denbora hasi da agortzen. Menpeko nola garen gudenok estresen, baino alaren Nerea zentratu gaitezen, begira ze dotore jarri naiz ni ezen, desfile zar bat egin behar dugu muezen.
Beraz zu aberatsa zaitugu zeharo, 11 mastidun ta 1000 uztaro, baina nire ondoan hori argi dago, eman beharko didazu olio gehiago. Esku sartu nahi duzu nere oliora, konforme hainbestean nigatik gustora, areazko erloju bat duzu berak gora, nere ondoan gelditu eiten da denbora. Denboraren makinak hainbeste botere, jantziak aldatuta daude xe-xe, baina generoena ez denez mesede, mozorratuta gaude gaur egunez ere. Desfilean aurrera joan gara ziur, herri dena begira, etzait egin labur, erloju pajarita pentsatu ze glamur, plazer handia izan da, adio mon amur. Miluzeren bigarren etapako bigarren denboraldiarekin zabiltzate buru belarri. Zer izan da Miluzi berriz bueltatzea? Basieran zalantzak eukiotesnik pertsonalki, normala zan, Miluze izan dalako, pertsonalki nik esango nuke aurretik jarraitu gendun danontzat gauze oso garrantzitsu bat, amaitu zana eta hor danon bizotzatan geratu zana, bai poz handi bat izan da. Lehenengo egunetik, lehenengo minututik ia zalantza danak usatute, esan du, bai, egin behar du, egon behar gara, eta barriro be topagune bat sortu bidu, Miluzek suposatzen dauen danantzat. Eta zer suposatzen du Miluzek? Miluze da, esango neuke topaleku bat, Miluze da euskaratik sortutako gauze bat, Miluze da geure begizetatik, geure burutik, geure bizotzetik sortu dan gauze bat, eta behar dauz onelakuek telebista batek, behar dauz onelakuek euskal telebista publiko batek. Galdera, Miluzek zer suposatzen dau? Hitzetik hortzerak zer suposatzen dau? Azkanien, badauz hor, egon behar dien leio batzuk, gure gizartiek eskertzen dauzenak eta eskatzen dauzenak, eta egon behar dienak, eta plazer bat esango nuke euren parte izatea. Eta zer aldatu da Kikerekin, Kikamonarrizekin aurkezten zenuen garaitik, lehen etapa horretatik, oraingo Miluzera? Bizitza oso bat pasa da. Aldatu gara geu, klaro, eskara bardinek, aldatu da gizarti, aldatu diz lehiakidiek, aldatu da telebista ikusteko erie, aldatu da edabideek zelan kontsumitzen dien, aldatu da dana, aldatu da bizitza dana, aldatu da testu inguru soziala, aldatu da testu inguru politikoe, aldatu da dana. Orduen barriro, hor gauz, esentzia mantentzen, saiatzen gara esentzia hori mantentzen, Miluze badalako esentzia bat, euskaldun izatiena, ondo pasatu nahia, umore hori, mantentzen du esentzia hori, behintzet mantendu nahi du, eta beste dana, barrizet aurrera. Jende askori entzun diot, aipatu duzu telebista kontsumitzeko era aldatu dela, asko itzuli direla, berriz ere familian, telebista aurrean jartzera Miluzegatik. Entzun dugu geupe eta esango neuke oso pozgarria dela, jendi etortzen dalako, albiste bat izatin moduen, batzen gara telebisten aurrien, bikotie 15 urteko semie eta 9 urteko alabie, eta esaten du. Oso iku esan sasoi baten be bai, danok telebista bakarraren bueltan egotie, orain, esan dakue bakotxak, beran geuzetako ez bakotxak beran geuzetan dabil, eta danok batutie, eta danontzat baliogarria izatie, nik esango nuke guretzat arrakastarako motibo batala. Lehiakide faltarik ez omen duzue? Ez da lehiakide faltarik, zorionez.
eta zepozik gauzen. Oso lehiakide jatorrak dakuzelako bakizuzuk hori, mirari lehenengo pertsonatik, eta oso jende jatorra dator, humorez beteta eta asko eskertzen du. Bueno, Matxia, ongi pasa, irakasleak esaten du nahin, eta amaiketakoan sagarra jan, Sagarra jan, bale? Hala, aio. Ai. Eskerrak? Uda bukatu ben. Ez, jun, segi, motxila ez ezu behar, hala, aio. Ara, sustrai ere bai joa, umeak eskolan utzita. Bai, aio, bai. Sustrai, gaur egun desberdina da. 2 hilabete eta erdiko bizibidea hautsiko duena. Umeak hartu eta eskolan utzi berri dituzu. Iratzar gailuak jodu eta tik-tak-tik, aurrak eskolan utzi ta irten naiz bertatik. Pozik sentituz libre egoteagatik, eta errudun poza sentitzeagatik. Uda osoa pasa dugu ona ara, orain mendira eta orain ondartzara. Neure lanak eginez iristean gaba, hemen konziliazioa utopia bat da, ta argatik atea itxiz parez pare, kafetegi batean eseri naiz bare, egunkari hartuta pentsatuz alare, hau ez dela posible eskolarik gabe. Naiz hitz egiten dugun ideiak tarteko, eskola ez dela izango inoren kalteko. Eskola ez da behar aurrek ikasteko, baizik eta helduok lana egiteko. Lanera joan naizta tematu errenditzen, baina lauretarako berriz bueltan nintzen. Umeei galdetzeko zer moduz dabiltzen, saiatu ote diren eguna bizitzen. Umeei galdetzeko zer moduz dabiltzen, ta ohartzeko mundua
ez dela gelditzen. Txapelketa nagusiaren jarraipena egin zenuen, aurkeztu zenituen ETB-rentzat saioak, Jon Martinekin. Nola gogoratzen duzu, iazko urtea? Kariño askogaz, maitasun askogaz, batez beste oi hartzun eukizaun, ezta? Eta agenti ekondino, orain pasan hastien, geratu naudikalien, esaten, ilaski eskerrik asko, da bezarkada bat emondoz tandra batek esaten zema gozatu zauen geu ikusten, eta ze gustora egin zauen jarraipen hori telebista bitartez, ezta? Azkan izuk zure lan egiten zunien holan eta jasotzen zunien hori, eta gero, bueno, plazer bat izan zela danontzat, Jonen azalpenak entzutie, Jonegaz konpartiti hori dana, maitasun askogaz gogoratzen dut, eta aztezina izango da lanetako bat izango da, zelantza bari nietzat. Eta zuk hori nola prestatzen zenuen? Hombre, argi dau, hor aditua bera dala. Orduen nire lana da apurtxuet, telebistako ritmoak mantendu, apurtxuet adiegon, zema jente egongo dan, bertxula izen nortzuti zen, non jaio, zema txapel, horrelako datuek, nik itzen dutena da beti, asko irakurri. Gaur ez dakit zemate egongo da, ez dakit nondik urtengo da hoien autobusek, ez dakit... Atzera egingo dugu, iazko txapelketa aipatu dugu, baina ongi iruditzen bazaizu 2017ko finaleko bertsoaldi bat ekarriko dugu gogora. Entzungo ditugu Maialen Lujanbio eta Aitor Mendiluze, arratsaldeko saioan puntuka. Segurtasun lanetarako kontratatu zaituztete. Herriko plazan jarri duten jaiotza erraldoia zaindu behar duzue gauez. Maialen aulana da edo ez da lana. Jaiotza bat zaintzea zen nolako plana. Ordu luzea bertan beraz iragana. Jesusek 2000 urte holaxe darama. Ta hori honezkero ez da mugituko. Utzita ere ez du inor lapurtuko. Astoa eta beia biziak gertuko. Zenbat lanik ez ditut inoiz ulertuko. Zeinek ikusten du ba honen arriskua. Gabonetan jaiotzan argia piztua. Zerta deitu gaituzten ezin sinistua. San Jose ere dago dena berriztua. Gaur arte argitara ez zuten atera. Gaur atera dute ba idiaz batera. Espiritu santuaz lotxatua bera. Hori dator milagro batzuk egitera. Eta San Jose gaizki begiratzen dio. Amantetzat besteek ez dute balio. Ume hori jaio zen hau dela medio. Ama Virginia isilik zer remedio. Hori lehen ala zen ta orain ere ala. Uste aldezu benetan hau Virginia dala. Sexua emana izan zen espirituala. Horren santua bada aitortu dezala. Horrelaxe ikasi genuen dotrina. Aztu ere alaxe intzaigu jakina. Onartu behar omen da aurretik egina. Erne mugitzen ari da ama Virginia. Ta bera mugituta guguazen hemendik. Baina beste 4 ordu dauzkagu oraindik. Ta
aste iskinatik ardiak irten dit. Gu inork ikusteko zai gaudela lehendik. Andonik opari egin dio sustrairi urtebetetze egunean. Eta Andoni interneten dabilela, hortxe ikusi du sustrairi egindako oparia salgai. Sustrai, egainak oparitu izango da, baina nik 5 euro baino gehiago ez dizkizut ordainduko, Andoni, sustraie lagunari bere urtebetetze egunean oparie egin zenion. Mimo handiz erosia. Gaur, interneten ari zarela, hantxe, topatu duzu. Wallapop izeneko atarian sustrairi egindako oparia berriz ere salgai. Nere ustez egin nizun opari bikaina. Zuk erantzun zenidan ederra apaina. Ta orain Wallapopen salgai ala jaina, zoragarria zela esan zendun baina. Larai, lararai, larara, esan zendun baina. Orain arte ginenak bilagun kutxunen, orain aserretuko gara seguruen, baina Andoni aurrazi bat zertako behar nuen, ta etzen opari bat zuk sobran zenuen. Larai, laralai, laralai, zuk sobran zenuen. Horrazia premizko beti da bizitzan, naizta hilea dugun guk elkarren gizan. Errepara txilida zun irudi gintzan, horrazi bat eginda aberastu egintzan. Larai, lararai, larara, aberastu egintzan. Ta hori etzait egiten bat ere sineskaitz, horregatik sartu naiz interneten garaiz, txilida eredutzat, eduki baitut maiz, nire Wallapopetik aberastuko naiz. Larai, laralai, laralai, aberastuko naiz. Horrazia saldu naiz zabiltza jotasun, igual pujan bat izan liteke indarsun. Oso soldata ona nola daukan aizu, igual Rubialesek erosiko dizu. Larai, lararai, larara, erosiko dizu. Rubialesek egin dezala gastua, egin duena naizta ez dudan aztua, hile aurrazten zaildu ta buru laztua, baina la ere badu baizer orraztua. Larai, laralai, laralai, baizer orraztua.
zein bertsolarirekin aurkeztuko zenuke pilota partidu bat? Julio Sotogaz aurkeztuko neuke, pilota partidu bat, eta ganera, ez dut importako zen, 3 partiduen kontaketa itxia. Hauteskunde gau bat? Adi entzutu dut ezelakon, oso era argizeako lehiru dituten daz, eta entzungo neuke gustora, ze izango leuken, Maialen Lujanbio bat, hauteskunde gau bat ikuruz. Gazteako saio bat? Odei Barrosogaz, eta holan emoten ostez pista batzuk gaur egun zen musik entzuten dan eta horre dena gauze danak, modernotuteko apurbet. Oholtzan? Zuk pentsa, egaina eta lizazo. Oholtzan bat aurkezten. Perfektue. Neu sobran, kasu horretan, bai, eure bizek perfektu izango ziren. San Ferminetako txupinazoa? John Maiagaz nau, adibidez, eta gero erungo nau, potetxu eta hartuten seguru, orduen ondo, planuna. Suak? Gau batez, zu artifizialan 8 gauak, horrek eskatzen dagoelako olako parranda zen bat, honintzen behitagaz, zalantzabarik. Mi luze? Usu Alberti topan eban, baten desanozten, ze jarraitzaile zutsuekara danok etxien. Pentsa, usu egaz aurkezten. Nere Ibar Zabal, etorri izan miluzera desanozten jarraitzaile zutsu edala, ze plazer izango zen. Etor da aginen laburu, etor da onintza lankide eukidu miluzen, John Maia eukidu lankide miluzen, John Martin bera bai miluzetik pasatako eda lankide, orduen edo zein euretatik oso baliogarri izango zen miluzerako, miluze badielako danak. Badazuek euritanta izango zarete. Denboraren joanean, bidaian luzean aritu zarete, eta gaur egin duzue topo berriz ere, odei handian. Bizipen asko duzue elkarri kontatzeko eta kantatzeko. Euskal Herri osoan, nenbilen dilindan, personak zegoskortan, aroak diran. Erortzeko nigurtzen naute eta segidan, erortzen nintzenean, kexan hasten ziran. Erortzen nintzenean, kexan hasten ziran. Herri honek bustitik zeukan bere rola, lainoak beti grisak eta edonola. Andoni Aizpuruko orain galdu du kontrola, orain ezin da jakin ez noizta ez nola. Orain ezin da jakin ez noizta ez nola. Eguraldiarena ez da hain simplea, ez dugu beti onartu euren konbitea. Ta zer den itxasoan fuerte ekitea, alegia alferrik lana egitea, alegia alferrik lana egitea. Lurrunduta jaustea, behar nagusia. Ai ez baikara ezer tanta biluzia, tauran temperatura gauza itxusia, itxasoa bihurtu zaigu jakuzia, itxasoa bihurtu zaigu jakuzia. Baina jartzen aldute bagugana eta izorra daitezela eurenak gordeta. Ez gaituzte bat ere aintzat hartzen eta
iturriak lehorrak, piztinak beteta, iturriak lehorrak, piztinak beteta. Kontraesankor xamarrak baitira horretan, piztinan horren pozik denak oporretan, ta aberaskumeen lursailen partetan, ederkin nekatu naiz golfeko parketan, ederkin nekatu naiz golfeko parketan. Udazkenean, Nafarroako eta Bizkaiko txapelketak jokatuko dira. Ez dakitzen jarraituko dituzun, baina favoritoren bat edo baduzu? Favoritorik ez, gero kutsune bai. Nik hemen Rocky Zarran moduen maite dutez nik bertsolarizek. Neure gustukuek beti egoten nahian, aber zer esaten nahi da zer egin. Eta, bueno, esango neuke aurreko irabazleek oso gustora geratu nintzela. Bai batien eta bai bestien. Erakustaldia emonda, Nafarroko txapeldunek eta Bizkaiko txapeldunek kasu honetan, eta holtza gainin eta sabin indarra eta ganorie. Honelako zeo zer ikusitxe barriro, oso pozik geratuko nintzen. Bueno, udazkenean ikusiko ditugu hoiek, ilaski eskerrik asko. Laster bat. Gurekin izateagatik eta laster arte. Laster arte. Julio, zuk badakizu hemen festetan ronda kopera egiteko ohitura dutela. Nik justu zer den ez dakit, baina esango nuke Santaskearekin baduela zerikusia guk puska biltzea bezala izendatzen dugunarekin. Txarangak lagundurik kuadrilla ezberdinak abiatzen dira dantza eta festa giroan, eta ongi etorria janari eta edaria eskaintzarekin egiten zaie bertaratutakoei. Demagun Julio aurten atzeko 3 hauen etxeetara joateko gonbitea jaso duzuela. Amets, Nerea eta Maialenek euren etxeak, euren txokoak eskaini dituztela zuen bidean geltoki bezala. Eta jakin nahiko nuke Julio, bakoitzak zer den eskaini duena izan leku aldetik, izan genero aldetik, izan harrera aldetik. Zer nolako ongietorria, zer nolako txokoa eskaini duen atzeko bakoitzak. Ametsaitona makilarekin erretxindu xamardoa, estorbo zaio gazte moixkorra eta ume petardoa. Ardo botila bat ipini du eta bat ez da mordoa. Markes de Riskal jartzen du baino hori ez zango ardoa. Markes de Riskal jartzen du baino hori ez zango ardoa. Ai gazte hauek beti marmarka beti kejako aldarte, nik bosei bat gaitz baditut eta eriotza ez aparte, beraz mesedez ez hasi kejan, hartu soseguko parte, bizirik naita ego naiz eta zuek ailegatu arte. Bizirik naita ego naiz eta zuek ailegatu arte. Eta Nerea Pamplonakoa, etorri zena bertara, naiz jarri digun atzo gauean egintzun txokolata da. Bi makilekin zelatan dago begiratu zona ara, bere kezka da ez dadila inor sartu bere pizzinara.
Bere kezka da ez dadila inor sartu bere piztinara. Alegin asko dago etxe hontan, kopetako izerdian, ta aberatxok ondo gabiltza ta besteok miserian. Nire piztinan hankazikinez ezibili igerian, joan urruti eta bainatu Allozeko urtegian, joan urruti eta bainatu Allozeko urtegian. Eta Maialen bailara hontan modernena segurasko, hamburguesa veganoak dauzka, ez txekorta ez oliasko. Gero tofua tipularekin nunbait bere graziazko. Iruditzen zaitarrak astarik ez dula izango asko. Iruditzen zaitarrak astarik ez dula izango asko. Orain artean ona taldeak etorri dira 11, trompeta, tambor eta ziztuak eta jendea jarraika. Nik gezurrezko janari mota edo ipinidet naita, zuek txaranga deitutako hau ere veganoa baita. Zuek txaranga deitutako hau ere veganoa baita. Zabalik dago Ahalduntze Bertso Eskola Feministan izena emateko epea. 9. ikasturtea du Bertso Eskola Feministak eta urriaren 7 hasiko da. Irailaren 29 baino lehen eman behar da izena. Informazio guztia irubebikoitza.bertsozale.eus atarian. Denboraldi honetan, bertsojarri musikatuei tarte egingo diegu hitzetik hortzeran. Aste honetan, Joanes Ilarregik presari jarritakoak entzungo ditugu. Beraz, jarri patxadaz, lasaitu eta gozatu. Bertso hauetan hartu nahi nuke libertatea, nire barruko pentsamentuei irikitzeko atea. Garai hauetan gai hau hartzea ez da kasualitatea, presarekiko ia garatu dugu immunitatea. Lehen pertsonan ta bertso bidez doa gaurko debatea, norberak egin ezean zer da besteri esatea. Lehen pertsonan ta bertso bidez doa gaurko debatea, nere asmoa ez da inori leziorik ematea. Azkar nahi honek nahasten ditu zentzua eta ganora, egin behar bat erdizka utzi ta korrika urrengora. Beti presaka ezin iritsi kea burutik kanpora, osasun mental kaskarrarena hortik eratorriko da. Errepidean asko gabiltza 150 gora, gasolioak dun prezioan jarrita dago denbora. Errepidean asko gabiltza 150 gora,
Alik azkarren heldu nahi dugu, naiz eta ez jakin nora. Gaur albisten kudeaketak pista txiki bat damaigu, egunkaria idatzi aurretik askok irakurri nahi du. Sare sozialak dira horretan berri zaborren armairu. 2 minuturo albistegia ea ze berri den zaigu. Bat irakurtzen bukatzerako berrien bila darraigu. Jakintza eraiki nahi dugulako goruz solairuz solairu. Bat irakurtzen bukatzerako berrien bila darraigu. Ta hurrengoa heltzen denean aurrekoa azten zaigu. Bidezko elkarrizketak doaz txikitik handira, aurrez aurreko formatoro antigualekoak dira. Lagunen bati idatziz gero edo zen gairen harira, erantzun azkar bat espero da minutuko tirabira. Zergatik ote ez dagoela mugikorrari begira, kezkatzen gara erantzunik ez bada segundu erdira. Zergatik ote ez dagoela mugikorrari begira, ez da normala baina agian ongi pasatzen ari da. Sukaldaritza bilakatu da erlojupeko jolasa, nork jaten ditu barazki fresko zein euskal txerri arraza. Obe patata kongelatuak eta poteko mostaza, 2 minutuan airfryerrean ez zartagia ez gasa. Zer jaten dugun digeritzea ez da batere erraza. Prestatu gabe plastikozkoa urdailarentzako masa. Zer jaten dugun digeritzea ez da batere erraza. Janaria eta bizitza ezin kontrako ez darritik pasa. Erritmo hontan gerta daiteke behar baino lehen sartzea, bizitza azkar pasatzen dela berantegio hartzea. Komeni zaigu esaldietan puntutako mak jartzea, lehentasunak eta denbora erlojuan uztartzea. Erne ibili erresa baita zurrunbiloan sartzea, ez da nahikoa arnas estuka gabiltzala onartzea. Erne ibili erresa baita zurrunbiloan sartzea, ata ezaztu beharrezkoa dela arnasa hartzea.